buruz egin dizudan galdera. Eta horrekin batera, etorri zara, beste arazo sozial handienari erantzuna bilatu nahian edo, orain arte egin estena, enplegu plan bat ekartzera. Eta lehen esan dudan bezala, enplegu plan hori kokatzerakoan, gogoeta filosofiko bat egin duzu, ideia orakorrak bota dituzu, enpresak nolakoak izan beharko luketen eta ze nolako filosofia izan beharko zuketen, hitz egin duzu absentismoaz, hitz egin duzu fleksibilizazioaz, ez duzu hitz egin irabaziak banatzeaz, hitz egin dezakegu, bakoitzak izan ditzakegun ideietaz enpresak nolakoak, alakoak edo bestelakoak izan behar duten. Baina enplegu plan batean, nik behintzat uste dut ekarri behar den lehenengo gauza dela, helburua, ze helburu du enplegu plan horrek. Ze zenbakitaz hitz egiten ari gara, ze aurreikuspen du plan horrek, zenbat lanpostu sortzea, ze finantziazioz hitz egiten ari gara. Horretaz ez dugu ezer jakin. Eta gero botatzen dituzu gauza batzuk esaten duzu. Hay que desterrar la idea de que el gobierno no crea empleo. Zure gobernuak behintzat ez. Enplegua suntxitu duzu. Enplegu publikoa, kalitatezko enplegua suntxitu duzu. Ze enplegu sortu dira? Aurreko egia da, egon dira, 2 plan, aurrena Euskadi 09 horretan jasoa eta ondoren jarraipena, enplegu partziala sortzeko, bai. Izugarri garestia izan dena, baina lanpostu horiek diru laguntza izatea utzi dutenean, lanpostua desagertu dira. 12% bakarrik mantendu da, beraz oso programa garestiak izan dira. Eta berriro diot, oso temporalak. Eta gainera, benetan, enplegu plana eta enplegua eta langabetuak ez dituzuela alde batera utziko eta diskurso honekin etorri, eta berriro, egin duzuenarekin oso talka handia egiten du. Batez ere, azken aldian, zuzeu kritikatu duzun lan erreformak onartu direnean, Espainia mailan, zuek bultzatuta. Kalitatezko enplegu egonkorrik sortu ez duena, eta bereziki azkenengo dekretuak, ekonomia sustatzeko neurri azkarren dekretuak, bereziki gazteen lanaren prekarizazioa ekarri duenean. Ezin da etorri honea esaten ez, guk gazteak lan merkatuan jarri nahi ditugu, eta horretarako diru laguntza batzuk, ez dakigunak zein, ez duzunak ondo zehaztu, jarriko ditugu, baina aldi berean, holako dekretuak onartu, non, adibidez, praktikako kontratuak, ez dakit, 50 urte izan arte lusatu daitezken. Praktikako kontratuak lusatu egin daitezke, eta horrela nahi duzue gazteek, hobeto esan da, bizi proiektu bat garatu ahal izatea. Ez da bateragarria. Ez da bateragarria olako dekretuak onartzea eta gero olako diskursoak egitea. Ez da bateragarria. Eta lana sortzeari buruz, eta nik uste dut hor badaukazula egitekoa, eta funtzio publikotik, badago gizarte esparruan, zuk esan duzu, badaudela nitxo bereziak, bereziki lana sortuko dutenak, eta hirugarren sektore edo gizarte zerbitzuekin lotutakoak badu lana sortzeko esparru ikaragarria, gero eta zaharkituagoa eta menpekotasuna pisu handiagoa duen gizarte batean, bai. Baina gogorarazi bertzaizu, badela 3 urte zerbitzu sozialen legea onartu zela, zerbitzu sozial horren legearen garapena eskatzen duten 2 dekretuak, mapa eta kartera oraindik definitu gabe daudela, eta beraz lanpostu horiek ez direla sortzen. Eta ze gertatzen ari da esparru horretan? Lan prekarioaren bidez egiten ari direla zerbitzu horiek. Eta gaur esan diguzu gainera, lan prekario horietan, hau da, etxean kontratatzen diren horietan, eta nik esan horren kontra, gizarte segurantza ordaintzeko laguntzak emango dituzula. Hori izan daiteke aukera bat, eta desde luego hobe da gizarte segurantzarik gabe egotea baino gizarte segurantza izatea. Baina berez, horrekin batera, eskatzen dana da, legeak jartzen zuena, zerbitzu sozial indartsuak izatea, eskari hoiei erantzuteko. Eta hori, 3 urte pasa dira, berriro diot, legea onartu zenetik, bada 2 urte eta erdi dekretu horiek indarrean enbartzutela, eta oraindik ez dakigu ezer. Eta murrizketak dira, hemen esan zaizun bezala, zure gobernuaren titulo nagusia. Murrizketak bereziki gizarte laguntzetan, ez bakarrik, baita hezkuntzan ere, baita osakidetzan ere, baina bereziki gizarte laguntzetan. Eta oso mingarria da ikustea, nola, orain esan dugun bezala, hainbeste jende langabezian dagoenean saririk gabe, ikustea nola gobernu sozialista bat ari den PPren eskutik,
laguntzak jasotzeko baldintzak gogortzen, zertarako aurrekontuak kuadratzeko, beste zertako ez. Ez pertsona haien ongizatean pentsatzeagatik ez, baizik eta aurrekontuak kuadratzeagatik. Gero eta pertsona gehiago utziko dituzue sistematik kanpo, 3.000 kalkulatzen da urtean, eta larrialdietako laguntzetan ezarri zenituzten baldintzen ondorioz, dagoeneko udaletxeek esan dutenaren arabera, eskaria 135 jaitsia. Baldintzak igotzen dira, baldintzak gogortzen dira, adibidez, urte batetik 3 urtera pasa nahi da, hobeto esan da, enpadronamendu baldintza, eta beraz, noski, jende gutxiago eskatuko ditu laguntzak, nola ez? Hori da alderdi sozialistak eman dion erantzuna krisi honek ematen dituen alor eta sektorerik ahulenei. Eta beraz, ez da egia alderdi sozialistak eta gobernu honek ez dituela bazterrean utzi ahulenak. Ez da egia. Ez ditzagun esan ez direnak. Eta, gero, enplegu politiketan eta langabeziaren alorra ikutzen den bakoitzen lanbide. Hitz magikoa. 3 urte daramago entzuten. Lehen zan, etortzen zanean. Oain, hemen dakau. 11 hilabete. Zer erantzun daukagu. Esan duzu, betikoa, formakuntzarekin eta lanpostuarekin lotu behar dela langabetuak ezin duela geldirik egon. Baina ez da hori errealitatea. Eta hitz egin duzu, hurrengo urteai begira, 20.000 eman nahi zaiola formazioa. Eta beste 130.000 zer egin behar dute. Eta ez hori bakarrik. Badago gauza bat oraindik oso ondo argitu ez dana legearen aldaketan. Enplegu egokia ez badu hartzen, edozein pertsonak laguntza galdu dezake, laguntza soziala. Eta guk egin dugu galdera eta ez dugu erantzuni jaso. Zer da enplegu egokia? Edozein enplegu hartu behar da laguntza soziala ez galtzeko? Ez duzu definitu. Hemendik eta 50 kilometrota dagona, bere etxetik 50 kilometrota dagona ere utzi ezin den lanpostu bada, bai ala ez. Ez duzu erantzuten.